Arantxa, galdetu nahi genizun, ze aktibidade hori deitu zuen, behaiek animatzeko bezala. Bueno, hemen aktibidadeak etxen ditxuna da, ostiraletik, asteleenetikan, ostiralea. Etxen ditxu desberdinak, gimnasia egiten du, autonomoekin, pixkat autonomoa dianekin, gero etxen ditxu eskulanak, etxen ditu orientazioko lanak, orientazioko handia kenketak, batuketak, idatzi, irakurri eta gauza desberdin asko. Gero yoga ere egiten du, masajia ere ematen dutxu, bingo ere etxen du, ontxe bingora astera guaz, jolasak, musika ere etxen du, musikaken jolasak, instrumentuekin, baita gero zan behaiek igual gauzak eta memorie eta igual galderak eta gauzak eta ezazteko, gauza rekordatzeko. Prebenitzeko pixkat ez da, dementziak, horre itxen du, lehen esan dizuten bezala orientazioa esaten digorri. Hori zer da orientazioa, nun kokatuta nun gauren, ze egundan, ze izen daukaten, beraien apeliduak, beraien historia pixkatxo bat, dana sartzen da ekintza horretan. Egunien gauza desberdina itzen dugu horretan. Adibidez, periodikoak ere bai, periodikoa irakurri eta gero berriz ere akordau araziera itzen ere hor memoria ere lantzen du. Memoria lantzen da, azkenean ekintza guztietan. Vale, ya más o menos.